guratu zitzaigun, ba, jaketa erin daiteke, pues, joan gintezkela, preso egin urte berri honan ematera, animoak ematera. Lehen hori ezin zan egin, joan behar genuelako karra kristora, eh? Ba, ben, doi, ez da gertu gara denez, pues, oi, ikusiko nena aukera bat hori egiteko eta horta eze, urtsi den gira asmoa. Mikel, urte berri hon! Eta zu bai bat eskatu genuen amaiketa laurdenetatik, amabiaketa laurdenetara, eta eraman genuen auto batean, jauninen bost lagunak, sorgailua elektrizitatea sortzeko, eta bi bat mikroarekin, eta mugikorrea musika jartzeko. Abestetik abestetik animotik animora, volumena jaisten genuen, eta entzutez giren barrutiko juak, ez genien, ez genien norrezen den horrez, baina bai, garbi entzuten ziren nahi animo juak. Azkenengo abestia amabietan dukatuko baten. Ba, ez tali, minutua falta zila, bi minutu falta zila, etorri ziren, ba, bi patrulla edo, oso, ba, pizkat, nahiko era bortitzen edo, bafle gaiostiko bat eman, dena itali, eta, ba, zorionez ez gintuzten asko golpatu, bat ematek eman zuen, zera, kolten ematen. Baina, bai, bastante era bortitzen, moztu ziguten zera hori, eta gu galdia zigenien, bai, mena bat genuela. Baina, karo, bose egun hartan, ez ziren, bai, mena, balio du nekako, bai. Ba, claro, gutxi ginen, eta eben obsesioa lehenengo iritsi ziren izan zen gure kamarak eta gure mugikorrak zehatzea. Grabazioa, ezer grabatzea ekin moz nahi izan zuten, eta hori egin eta gero, pues, ama hori dituen egin zuten nahi izan zuten guztia. Zorien ez gintu zen beste jo, baina gutako bateko da indik ondo markatuta dauka bai, gotitza. Animo! Jordan Martitegi ostia eutxi! Egia esan, guk amaiketarri dut eka amabiak borgutxitara oso pozik egon minak. Zergatik, gu espero baino asko sobeto zijolako gure keinu utxoa, edo oso ondo entuten zutelako preso gure iruditena zen, eta demora luzaz egon minelako maite genituela esan eta erratikatu, bale? Eta orduan, gure oso pozik gurete ginen, sartu ginen autora, erregistroa bukatu esain portantua. Zertantzak anama oso anituen egin dituen, eta amabiak eta lordena esan zegoen dira osko desmatzea. Sartu genituen gure barturago autoan, gubosto sartu autoan, eta hori bai, ba, suabean ertzainak bi kotxetan zeuden, ez da bit, zei osortzi ziren, ziur. Baina, gu autoan sartu eta pelik doli martxo egiten hasi ginenean, bai, borrakada batekin autoaren kristala txikitu zigun ertzain batek, eta nik gieratzen nintzen, sinesten zaila zen egoera, ez binen euskust ikusten zer gertatzen oso garbi, baina konturatu ginen erako, ertzainek autoetan sartu da ies egin zinuto nire arpegi, ba, ez behira hori.